Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Ja, Baile. Eske esaldia esan behar duna. Ja, irratin... Lokartu zaigu. Ja, hori Gaurko zaila da Kevin Free zaila. Ja. Ez du, osasuna ez du kalteten zaionek. Gure Aimar, Aifiesta, Isol, Bai. ez dago gurekin, ez da. Espirituan bai, baina fizikoki... Bueno, zuk esan bai. duzu... Nik uste espirituan bai, dagotzuzmoa gaur jardungo dugula berari buruz izketan. Bai. Bai. Ni nahi nuen saioare bai, erabiltzeko azken aldian Kevin Free dau, baina arreko saio asko izan dira Gidoi Free. Osea, gauza asko apuntauta, baina gero alperrik, porque azten gara izketan eta... Aurreko asko. Asko. Denak ez. Bueno, agian denak. Edo, baten, orduan izan zitezken hor apuntautakoak kentzeko, morraia ja kendu. Aha, ja. Bueno, morraia edola. Así que denbora ematen badu... Denboraldi honetako azkena denean. Ondo ekarria. Nik uste baiet. Boskak eta egin dezakegu zuzenean, ego zue. Bai, azkena. Patutx. Izar. Ez dena esenterau, bai morraia kentziaren alde. Ez. Horrengo puntuan ginen. Vale. Apa, unon. Noizoaz, Tarragona o Lizarra ozaginoa. Azterenean. Orduan, ja, zuretzako ere azken. Ja, Lizarra da pixka Euskal Herriko Tarragona. Ostra, ez dakit. Bueno, jaia. Ondo karrita, Bai, zola sekarral pixka. Bai, eta jende pilo aguten dango Kanpinera. Parkin, esan behar nume. Bueno, neko parkin ere bilakatzen da. Omentzat, Lizarrako kanpina bai. Ja, Lizarrako parkinean lehen txosnak egotezian da, ja, ez. Lizarrako parkinean egia. Anigoan ez hor, bai, egia. Horbe jaleua dago. Claro, hori izan zen azkena, ez? Horti atore gure musika talde hau, nada? Raimundo Elkanaster hori sartu zioten purua. Izan leike, bai. Txausnak hortik kendu, tardoan jendea txinau, hauek kantagin... Alkatesak denuntzia jarri edo alako zeu. Bai, osea, parkinetatik kantatea zutelako, zeongo da? Bai, ez? Bai, balik, lekuz mugi arazi bai, hori bai, bortzaz, baina... Bueno, Lizarran seguro ongo dira gure entzuleren bat, Bat baina gehiago, ikusi da ze biltzen den hor. Hor, Pirineoak, bueno, eske klasikoak, ez denak izkizut hor. Bai, denak. Landak. Pirineoak, landatan behinen naiz izan. Eza landetan egon? Segi putzik klase ezazu. Landa, araba? Leslandes. Leslandes. Landak entzunta, araba, etortzen ez burura, Joinatiko asko horra faten dira. Karo, hauentzako berrien playa aurra da. Haien landak arabako dia. Joinatiko asko agetzuen horra faten dira, bedai. Usako. Pirineotara. Ostra, Pirinotara, no fastidiz, hori ez nuke esango. Oin da, gainera dau modan esatia, Piri. Piri, dau modan, nauko kotera nio salderekin, noia piritara zirkularra itera. Karratua ez. Zaitzultzen dira. Ja, hori bertzen dut dala, hasi eta bukatu iten duzula puntu berdinean. Osagabe bi biderleku bere. Espero. Junda etorrin beharrean, puntu batera. Bale. Eta zuboro bilki bat. Algeako kirol arduradunak probatu ditu. Amaika zirkularren ditut pirietan. Pirita noia, bai, pirita. Furguan. Forgesian. Eta oinatik noa gehiago. Pirineoak sar daitezke kinielatan. Nora gehiago. Kostaldera. Nire lagunak fandia Zanzibarrera.
30 urte inbiulako. Zanzibar, Arabakoa. Egongo da. Zanzibarko Nafarroan, ez? Zanzibarreko... Zanzibarko printzea esan Eddie Murphy. Zanzibarko joaldunak. Zanzibarko printzea. Ezanik, Hori zan, aixela zan, el príncipe de... Beler, baina... Zanzibar etortzea, baina... Zanzibarreko printzea esan daiteke, imeien bat seguro jaso, zuela. Diru pilo bat dakat, ez dakin nongo printzea naiz, eta tokatu zezkizu 10 milioi, idatzi honetara, eta jasoko ingo du bidea, zu jasoteko. Jode, Zanzibar, 30. Bai, eta hor jaixo zen, Eddie ez, baina Freddie Mercury. Balik, bai. Gurasoak, gurasoak eta bera, guraski. Kolonialismoren aparretan bizi izan dira. Bai. Freddie Mercury kareto horrekin Zanzibarren. Bai, ikusiko zitzaion. Enpin. Ba, gure, bai, esan. Ez dakiz zerta etorri da, no? Ez, gure Kevin, gure Aimartxo. Bai, oportan dago bakarra. Zanzibarren ez, baina bai, horti dago. Urrun xamar. Lengo Jugoslavian. San Serbian. Ez? Bai. Nudismo egiten eta... Non Serbian. Nudismo egiten eta dirua oparitzen. Esan digunez. Ez? Bueno, 25 euro. 25 euro lapurtu ezkiote. Beretzako dirutza. Bai. Betzan 40 hori da beretako. Hori asko da. Asko ez. Karteran zekan guztia. Bai, hori da. Igual viaje osoan zeukan diru guztia. Eta txartelak eta barrere bai. Txartelak ebine, ez? Txartelak esan nahi dut pasaportea eta horrelako kontuak. Ez, oie, kebini pegatze dio, badira, galtzontzion bueltan eramaten diren barruko faja karteroietako bat izatea. Bai. Ja, eta sujetadoria ez da kolako, baina bestela horre. Bestela hori. Bai. Horren txartela mugikor barruan. Funda eta, ez? Zaurra eta zean artian. Bai. Eta esan behar da, lapurtu ziotela pertsona ona izateagatik. Ja, barru izateu beak. Noski. Serbian, ez? Gaitzagun entzuleak, Serbian dago, junda bera bakarrik, autoan. Bai, furgoneta txuan. Bere burua deskubritzea, Serbia deskubritzea. Bilabete, kabroia. Edo? Eta bide izkinan baten jasozun gizon bat autostopitzen zebiena. Bera, Kevin ari zen. Kevin gidatzen. Kevin, bai. Andro ez ulertu nudio, normala, bera kotxeakin junda. Kevin gidatzen. Eta jasozun gizon bat. Eta jasozun bere dirua. Ez da garbi geratu ekintzaren momentan nola izan zen. Osea, justo ja eramaten duenean bere heldulekura. Zatego, gero arte. Kartera hartu eta xu! Bai. Ogero enteratu da. Furgonetatik geitxizian gizona eta bere karteria. Ja, hori seguru. Bai. Baina, hori ni benez entera, izan da zoze bortitza, edo violentua, edo izan da... Ez zuen kontatzen, hola, ez? Ez detuzte. Euskal Ego, jetxiko zan, pixarreka botatzea bide baztarrea eta bitartean. Ai, aixua. Eta horretik pelotetan jarritan gondartzen garen batean, eta entzau. Arreta ditu. Arreta, bai. Arreta oso ze, ez? Bai. Bueno, lagunak iten heldu eta ja... Hasieran pentsatu nun kalean, zala. Baina berze hori idatzin du, ez zetik horri pasa zait, eta zer dio? Pelotetan jarri eta... Playan. Claro, hasieran hori zuen esan. Eta zen, non bitu kotxon dago, seguro kiston bero egiten dula, eta heldu dela Serbiako ez dakinoa, eta parken batean jarria pelotetan lasai askoan. Ja, playan ez Serbiak ez dako ondartzarik. Ez dako ondartzarik. Bueno, izango da, zea. Ibaia, edo, Danubio. Ba, eso ze. Danubio, edo Saba, edo hortik. Bai, hori. Hango usako. Eke Belgrado ondau, eke ni horrego nintzen. Belgrado ondau, eta Belgrado juntaiken dira Danubio eta Saba, ibaiak, elkartzen dira. Igual hortzen bainatu zen pelotetan. Pegatze dio. Bai. Eta, ze pasazitzakon? Bueno. Kontatuko dugu berak. Antza, arpegi serbiarrek harridura ikurra. Bilakatu zian, no? Bai, ze dagoeneko, niri izan dit, dakola 3 anekdota. Eta bakoitza motez berdin batekoa. Bata espirituala, bestia politikoa eta bestia sexuala. Orduan, bueno, ez da egit. Bera. Ja.
Bueno, ez dezagun spoilerrik egin, beste lotziko diogu. Berari kontatzen. Ero, ja, iraieko saioan guk ez dugu lan egin barko. Ja. Bueno, beste Ingo dugu bera konta diezagula. Eta zuzenean? Bueno, diarrengo aber ondo entzuten dan WhatsAppetik. Eske WhatsAppetik... Kontestuan jarriko. Dago, oin haintxe bertan, Tara Parke Nazionalian, Serbian dauela uste dut. Eta bera bakarrik dago. Osea, Parke Nazionalean... Osuan bera bakarrik. Bueno, ez da historia. Seguro. Zandoz, ni pertsona bakarra, behitu nun nauen. Eta agerketan da txabola bat, eta mentixa. Eta zandoz, igual kobertura ona ez dut eukiko, eta diarrengo xo. Bueno, proba. Altagozien jarri biot, bai ez? Ez dakit, ni ez du egin. Bueno, zurekin zaitu ginen. Eta ez duen oso ondo... Ez? Ez gira ez zinen xeatu. Zuten da. Bai? Bueno, gu bai, gero entzulek. Claro. Bai ez, mendi sartzua. Sartzen da. Aimar. Izar. Hola. Epa. Aimar. Zemo? Entzuten da? Bai ez, entzuten da. Entzuten da, ondo? Baina berak guri ez. Ez dago koberturik. Claro. Zela ez dago zula koberturarik. Ba, entzuten da, ze moduz, Aimar, ondo? Bueno, bai, ondo, a ver, pillo bat estresantia bai, oportan bilia. Ja, claro. Claro, berak guri ez digu entzungo, ez? Ez, Entzuten diguzu, zuk, Zuk entzuten dozu gure haotzak? Entzuten duzu? Izar ondo, hasi izki. Hasi gaizki, ja, bale. Bueno, baizar izango da gure. Eta tor? Ni hemen hau, ¿qué pasa, Kevin? Ja, torre bajo, baina bai. A ver, eske denpona gestinua kontinua bat. Denpona preocupazioa, a ver, kotxi atxaten gehatuko eskina baten, gente lokalak seixo behiraketan dozt, hola, fanaiz parke natural baten galduta egon naiz, eta, a ver, nahikoa janari eukiko ten, gero hartza David, a ver, hartza gertuko da, denpona hola. Nori zaio gertatu hartzana, ez? Inoiz. Bueno, interesante orduan. Hola, zoze kontaitzeko edo gure entzulen dako? Entzulen dako zuentzatez? Baita, bueno. Gube zure entzulea gara. A ver, aukeratu hiru anedota emungotzu da aukeraketako, hiru tema diferente. Bat sexua, bestia politika eta bestia dirua. Dirua, baitu. Beti sexua, ez? Bai, Diruana agian kontatu dugu. Bai. Diruana kontatu du. Izan leike lapurreta txorrena. Bai. Bai. Ha kontatu du. Ez dakago garbi ekintza. Ja, egisa, hori da, a ber, lapurreta zela izan zen, bortitza edo... Ja, orduan hori aukeratuko dugu. Ez, antibortitza, nik konfio inoen tipuan gan, zatik, ez dakit, a ber, hor nez ezgo propioak, a ber, hor autokritika inbio nire bai, zai, tipu esan zarra, ez? Zan zarra pototua eta kojua. Jode. Eta orduan, klar, hor nez ezgo danekin, pentsatzen, tipo inusente honek ez toztez egingo. Ja. Inocente. Zen naiz lodifobikoa? Da igual, bai. Zer sendo? Lodifobikoa dan. Lodifobikoa eta beste fobia batzu. Bai, ja. Eta eske bi muleta ukan be bai, ezin zan ibili, ezin zan, osea, kotxetik urtetiko lagundu inotzan. Bueno, orduan ekarpen hona, no? Ja, eta ze momentutan izan zen lapurreta. Noiz lapurtu otzun. Ez da, onjala iru egun hola. Ez, baina zu zeusen. Zu gidatzen zeusen. Zu gidatzen zeusen. Ni gidatzen. Eta zeizu kotxetik salto? Zeinen, kotxetik salto? Ez, osea, ni momentu baten galdu inoen bizualki tipua, zatik urte nintzen lagunketara kotxetik urteteko. Hostia, gainera. Nire sesgo propioak neukan. Gogoratu hori, nire sesgo ekin neuen, eta neuen, gixajo hau, seguramente hospitalea fango da, hola nebien ni, ez? Eta behan nahi serbioz berbailean bibili osua, nire notan eze ulerketan, eta ez zaten notan nire ulerketan, nire rasumen, nire denpoan hola. Nire rasumen da ez dut ulerketan. Eta tipo berbata, zimaz. Urten nintzen lagunketako, eta hori galdu inoen visualmente, eta nik uste dut orduan izan zela. Ez zuen ikusi orduan. Asuntua da gero beste bat hartu nuela autostopean, eta entean nintzen bestia urten zanian. Orduan, ziren pentsaroen bestia izan zela. Orduan, segidean entean nintzen, aparka honen kotxea, behan afan nintzen, eta hori hasi nintzen hori, nahi pasti emun. Hori hasi nintzen. Eta, klaro, benotan ez ulerketan. Ni benotan behi ez ulerketan, eta hasi nintzen behi boltzikuak, arakaketan. Rollo, en plan, nahi, dirua, eta dirua.
Eta zizan behar gauzak eta baten bautziko eta baina behar esan ez, eta tipo hau enoen galdu momentu baten bez biztatik orduan, hau etzen izango aurreko izango zen. Ez dezagun ahaztu, agian komeni da entzuleak gogoraztea, Kevin Ultrasur taldeko kide gorena dela. Ultrasur taldekoa zarela. Ja, bai. Da, claro, 30 pavo... Bai. Aimartxo, eta bestia anedotia zen zan? Ez bera, aukerak eta komundutuet. Geinuaren lanpara bezala. Hostia. Hau geinuaren lanpara, bakarrik aldozula eskatu irudezu. Sexuana esangotuet. Bai. Ondo entzuten da, seguro, hala? Gero, a ber, dana gaizkin zuen. Bakarri baldin bado itzeiteko zaken dagoa, osea. A ber, aurrerapen bat. Nik erua ez da soportaien, eta hemen bero egiten dago ez, horakorren. Eta orduan ni beti saiaketan naiz urretatik gertu agoten, eta orduan Danubio ibaiki gertu agon nintzen fase baten, eta denpuana egunero goiz eguardi arratzalde topaikenan baineteko leku bat. Eta hor negoen hiri baten, eta hiri hortatik pasatzen zen Danubio, eta orduan ez zenuen hostia, negoen keston berua, eta erreien negoen euskixak, eta orduan plaiatxo amoa negoen hor, Danubioko plaia bat, eta fanintzen berta ez. Eta, jenti haue, baina, ez orain beste be, ez da ni eskina baten jarri nintzen, eta bihutzi jarri nintzen baineteko. Zatik genukan bainadoreik, momentu hortan, zimaz nebien, iriki pasieken. Eta jarri nintzen bihutzi. Eta ja, segidean, ne ondoko tipua diarka azten da. Hola. Eta nian pila unoen nereatik ebila diarka, eta ebien behan laguna iri diarka, eguna laguna gauzela guretan, esaten ni bihutzi nuela, eta begiraketako. Eta behan lagunak esotzaren entzuten, eta orduan tipo diarka jarreketan eta ni mekagoen, josi, tipo uste. Eta orduan begiraketan txet, fijamente begitara, beak nahi begiraketan duz, eta tipo esotza barre egiten, eta hola, atzelo duisa gora jaso, en plan, muy guai, esate moan. Eta, hola, zimaz. Orduan, horrik usi noen, asunto transgresoriala hemen bihutzi jartia. Gero beak berbaiten nago nintzen, eta beak esan oztan, hori bai menduta, hemen bihutzi jartia, eta nik esan oztan, nien ez emengua, zuza emengua. Esan zuen nahi, bai menduta, eta tipuak, ez dakit, tipo ez ditu da moan euen, sexualki baizik, eta en plan, ez dakit behan aurrean, derepende transgresio bat gertatuko balitza bezala. Ja, nobedade bat, izan zara ez? Bale, orduan, hoi nobedadia zen, eta gero, fanintzen kapitalea. Kapitala Beograd, Belgrado. Eta horreuen playa nudista bat. Torran zen, ostia, aloro, Serbian playa nudista bat. A ver se pasaien da nor. Torran fanintzen playa nudista. Eta sartu bezain pronto, baina hola, sartu eta ja, ikusi noen tipo bat masturbeien. No. Servieraz. Eguen jazarrika eta disimuladamente, oso, eguen disimuladamente, baina ez egun ondo disimuleien, zatik nidakot, aparte sesgo gente zaharrantzat eta pototuak eta eta kojuantzat, bebaidakot sesgoa masturbaien da bien jentiatzat, segidan pila nuen. Zain, segidan. Eta tipo ben denpoan ahora atzera begira, ondora begira, inok ez ikusteko, eta niri begiraketan oztan, eta nik orduan disimuladamente begiraketan oztan behar eta hola ez. Eta fijau nintzen tipo begira masturbaien beste tipo batei begira. Baina beste tipia, eguen denpoana tipo hori begira. Fijamente. Eta orduan, esan nuen, igual tipia de masturbaien ebilikoa. Eta zinintzen fijaiken, eta ez zoen emuten masturbaien ebila, tipia pikmat arutza duen, tipia eguen playa ez nudistan, 20 metro arutza. Ez que justo tipo eguen limitian, playa nudistan limitian, eta tipia eguen playa ez nudistan limitian. Eta bata bestetik 20 metro, ez? Osea, playa nudistak 20 metro zeukan? Ez, bixen limitiak. Bixak limite igualian. Batetik bestera, horregun belar pikimatu guen, eta hor limite bat moan guen, belar pikimatula. Zimaz, hola. Eta orduan, nahi oso rarua pentsautxaten, baina, igual, hemen Serbian, posible da hori ez. Orduan, tipu ebien, tipi begira masturbaien, eta tipi ebien, tipu hori begira ez masturbaien, bale. Eta orduan hor, niz, zemazela kotilla nahi zen, begiratu noizamen begiratu jenoen, eta hola, tipuak noizamen nahi begiraketan oztan, aseguretiko enneguela begiraketan. Baina, ez zuen ondo aseguretzen zen begiraketan egon. Eta, derrepente tipian nobixo agertu zen, eta orduan zen, hostia, klaro, horretik ez da tipian masturbaien. Nobixo berriz desagertu nintzen, eta berriz agertu nintzen, eta momentu baten konturatu nintzen nobixoa tipian onduen egula, baina etxingia, nik enoen ikusten, zati belarra eguen, eta eguen etxingia. Osea, tipia eguen, behan nobixoan onduan, beste tipotei begira, beste tipua beri begira, masturbaien zen bilartean. Eta zu eurei begira, aparte?
Eta ni eurari begira, turista hon bat moan. Eta hango zan baten bat zuri begira, seguro. Aparte. Bate bat egon zan, nahi begira, ni eurari zela begira nebien ikusten. Seguramente. Ni beste bate bat hori izaten banintzen hori gono, seguramente. Bueno, ondartzan nudisten laburpen hona da, Eta bale, urren egunean berriz fanintzen, playa nudista da, ja gabian fanintzen, eta hor eusen bi tipo zar, 60 urte dola, ez, eta euren ondoa fanintzen, eta bazimaz, bilutzu jarri eta ureta sartu nintzen, eta fijau nintzen horretako bat ebiela bere sakila, bat egukan sakila. Eta, bueno, beste gai seguramente baina, ni baten sakilean bakarrik fijau nintzen. Eta hor pikimat ikuketan moan, ebien, ez? Ikuketan moan, baina ni pentsen, azka egiten moan, osin maz, izala, hola. Aurrea jarritu nuen, ni bainua, ez da gizte, hor jota guztua, beste hautzua, berrez begiratu, eta ja, ondion jarriketan ikuketan, gero behaldutxo hau ja, behien ikuketan, baina ja beste ritmo batekin eta beste abiadura batekin, eta kostatxeaten pilekia masturbeiten ebiela. Eta nahi begirak eta nostan aurroko eguneko tipo begirak eta nostan moguan. Ni pentsaien zala, moguan. Eta nik, hor, hien nostan, noizean behin, hola, derreojotak, hola begiratu, konprobaileko, efektibamente, bale, masturbeiten dugu. Baina kasu hontan, ez eguen eskuteiten baizik, eta eguen gorputzakin, hola, etzin jamoan eguen, eta hola, nereruntz. Dan gorputzan nereruntz eukan. Eta hortik pireu nintzenean, konturatu nintzen, ostia, puta. Ondoko behan lagunak, euen hor, behan bizitzako rutina undixena moan, aburri dut moan, osea behan lagunakin ez ebien ez ebetan. Eta tipu eguen tempoan nahi begira, eta orduan pentsetan, ostia, klaro, aurroko eguneko tipuan objektu sexuala, beste tipa hori izan moan, momentu hortan, objektu sexuala, tipo horrena, ni nintzen, nahi begira eguen, masturbaiten ni bihutzi nuen bitartian. Ulerketa zuen? Bai. Zimaz olako enerotak, ez dakit orduan pentsatzen, igual hemen playa nudistan gauza honen normalak izango dira, ez dakit egisa zan, jente egizena gizona zan, eta emakume bat bezuen bakarrik. Tanak edo bikotian, edo igual lagun kuadrilla, mistotan taula bai, baina eta gaztia be gutxi. Eta gizon bakarti asko, horritxeko bat ni. Eta bai pikimat ambiente rarotxoa, begirak eta iztegi, gauza rarua pasen zian. Ez ondo, Kevin, ez ondo. Bai, viaje interesgarri zen. Eta horregatik, oporreta joan behar da. Bai, ingu berba etorkizunean. Bai, ez gaina viajean hasiera da, ez? Bai, oin Kosovora pasako naiz, pikimat horrela kojo nahi bilindu, zati Kosovo nor fronteran ondion bastante konfliktiboa da, eta nire dagot aurrekoan, ja esan nuen aurreko programan, ni espainola naizela. Bai. Eta ne matrikulia da prueba oso handi bat. De Espainia. Eta Kosovon independentza zen 2008 urtean, ez? Zerre da, bueno, estatu gehixenak uste onartu behia, baina gutxi batzuk ez, Serbiak ez. Eta beste estatu bat ez onartu izan zen Espainia. Eta orduan, hor dakot pikimatek hau jonotxuak Kosovon matrikula Espainiakin aber zela trata guztain dakot pikimat bilur hori. Vale. Ez ondo, Kevin. Joder. Bueno, izan behin idatzi WhatsAppetiko jakiteko ondo zauzela eta... Bueno, orain, momentu honetan, gaur bertan, zure etxai nagusisa da hartz bat, ez? Hartza. Nik etxai asko dakot eta etxai danen ebaruan. Osea, ez dakit, da hartza eta da erose momentutan gehaketia, ezke gaur pasoniz bide batzutatik, en plan aberizi jematxaten kotxia, bertan gehaketan izela betiago. Orduan pikimat olako gauza dira bai. Baina, bueno, hartzak sortzen du, zehozean bigua moan. Alde batetik bilurra, baina beste alde batetik emozine bat. Denpora dana gurot hartakin juntago. Denpora dana gurot harta ikusi, baina aldi berian ez to gura. Bueno, olako gauzak. Onarte turista baten aventurak, Vale. Bikain. Iraian gehiago. Ondo segi hori da, iraian gehiago. Iraia etorriko da aventuraz beti. Una apuntatzen. Baina orduan zein bigu, turismoan apologia? Baina turismo mota hori, Kevin. Hartza nudistak eta lapurrak. Gaur ez dut uste jende asko erakarriko zendunik. Ez dut uste oso jende asko erakarriko zendunik zerbira. Zure kanpaina zala izan oso... Zure testigantzakin ez da zula jende asko erakarri. Ez da zula promobiu turismoa. Turismo masiboa. Ja. Vale, bai ez da. Bueno. Ba, ondo segi, pitxin. Kevin. Pitxon. Ala, patxito, zaindu.
Buruakin ibili, Zaindu, Kebi. En kaso matxori. We love you. Jantzitxaketa hotza iten dunia. Hori da. We love you. Alipurdio. Amiga, despeditzen. Ez dakigu. Ala, Patxito, bale. Esperando egin despedidako soluzio galdi izan, ez? Ja, bai. Izarrek nahi du fundamentu zagurtu, bega, Izar. Por si acaso azkenengo aldixa dan. Ale, ondo segi, Patxito. Agur. Hostia. Bueno. Bai. Desiatzen, oporrak harteko. Joder. Bai. Gure Kevin, tu. Ezin bera gabe bizi. Ja. Koso bera. Eta auta gero zer esan. Asire puto amoen zerrendakin jarraitu, Kevin. Bai, ez dakit. Hainik aldut esan bakarri gauzatxo bat. Bai, esan. Balkanen inguruan. Baira. Gurot esan, ni Sarajevo, izan nintzela oso giripoiaza. Bai, Bai, giripoiaza, bai. Txebiren txistegia hemen, hainbeste esukutu dugun txistegia. Gerra ondakinen artean argazkiak atera torrelako gauza. Kasi. Pasau nuen uste dut, egun guztia esaten, guau, ke guai, muten dagoen dio gerran dauela. Baina nukan, en plan, 20 urte, eta ez, baina sentsazio hori ba. Horretekin zen plan, bomben hori da, bomben ondakinak eta ondorioak ikusi, eta guau, ke guai, hemen gerra bat egon zan, eta hola. Eta guai ni nabil. Eta hoi ni hemen bizirik. Que se jodan. Ai, apa. Ondo, joder, puta Kevin, Ja. Zer gaitasuna, badago jendea gaitasuna duena gauzak Gertatzeko eta urbiltzeko. Bai, erakartzeko, bai. Bai, hori, bai. Ja, horretako izena pizkat sinkronia. Bai. Segun zu zela portegi zaren zure bizitzan, edo ze egiten dozun, unibertsoak erantzun egiten dizu era batera edo beste batera. Bai, Bai. Sinkronia. Bai. Batzutan, igual, ez dakit, hau mitiko arte mundu uste asko erabiltzen dara, igual, esan duzu, artista ingonez ez, baina, igual, gurotin artelan bat, ez dakit zer. Eta zauz ja hor fokus horretan, eta zezara lanian, da derrepente ezagutzen duzu lagun bat, eta kuna galeria bat, eta derrepente, kasualidades, zure herrixan da, esposizio bat jode interesgarri eta hola, ez, pixkat, hori. Bai. Izanik, Bueno. Nahi duzuena, nik hori. Gaurko saioa da, Kevinen parte hartze estelarra ja ez dakik bunon dijo, baina... Baina bestela, azken ordu erdia ikasturte honetan, orduan, zerbait eratu bazaizue, Euskal Erdiarekin konpartitzeko, momentua, Ze galdera... Sakoneta. Ez que nibako txorradak baina zupe, bai, zateko, eta ordu erdi gutxi da. Bai, pues egin dezakegu frontoian bezala. Vale. Bai. Vale. Bueno, pues ni justo atzo erabaki nun, eta hori albiste batzuken duta dago, kontatuko, baina kasetariez banintz, uste dut, kasetariez da munduko lanbiderik onena, baina lanbide hon bat daukatu beharko banu, uste dut zipaiotako, barne aferetako unitateko burua, edo ikerlea. Barne aferetakoa. Aferetakoa. Zerra, marrotxo bat da begonean... Teorian hori argitzea. Haien barruko mierdak argitu barko lituzkena. Erantzuleak zehatu eta isunak jarri eta zigorra jarri. Bai. Justo azte gotan pare bat zea egon dira, bat da, ertzaintzako buru baten semeari egindako drogatesta, nola desagertu dan komisaldegian ikertzen ari dira. Bai, ulertzen da? Bai. Ondarroko ertzainetxeko zipaiotxeko buruaren semeak harrapatu zuten Mendexako kontrol baten porrito batzuk erreta. Egin zizkioten probak, testak, gero horiek Ondarroko zipaietxera biale zituzten, justo bere aita buru den zipaietxera, egin bideak egin ziren, eta bidean lagina ez den iritsi polizia zientifikora, haiek berretxi behar dutelako laborategian, ondo egindakoa dala, eta hori guztia. Hor,
desagertu da, eta orduan aipatu da, barna feretako jendea osartu ardera argitzeko nola den posible, ez? Hori gertu zen, eta gainera, ondarroko zipiburu hau, semiak, martxoan ere ezaguna da, Garraspio non zaten? Bai. Ez? Ondartzan ara joan ziren zipitalde bat, antza movida ontzelako, baten bat, urrukan, ez dakiz zer, ara joan ziren, eta kronika osona da, ara joan ziren, eta hor movida zegoen, eta gero hasi ziren hor, usaintzen, tipo, txakurra bezala, eta hemen porru zaila do. Ofiziala hartzainak, batzan hau. Eta heldu ziren bikote baten gana. Eta zan, zipiburu honen semia eta kolega bat. Porrako batzuk erretzen, eta horrengo gunean, harrapatu, eta, pues, eski, izuna, edo, osea. Eta horrengo gunean, gazte horren zenide batek, ondarruko zipaietxeko, osea, zipai horiei, izuna jarri zioten horiei, leporatu zieten, ez zitzaiala normala iruditzen, porroak ainean eramatiagatik izuna jartzea. Eta gainera gero, bere aitak, txosten bat eskatu ziren zipiei argitzeko benetan ondo, arrazoitzeko zergatik jarri zioten izuna bere semetxoari. Ai, bala. Osea, bietan jarrai, doble kombo. Bingen Zubiria bai ez du, barna erasotarako unitatea. Bingen Zubiria zeren izenean? Pozer maie, zer da bingen? Bingen Zipiburu, nagusia. Hostia, egia. Barna esaieko, zea. Bai, egia esaten, hostia, ze... Eta hori ere ikertzen. Eta zesan du. Eta ikertzen hori dela. Ordo ni nahi dut izatekotan ikerle hori. Imaginatu, gara, hor... Ez dakit, ikerketa hilabete asko beharko dira, edo urtebete minimo, agian Suitzara joan, naziarteko adituen gana, iritzea garroteko, edo Afrikara, Brian Kurrini bizitatxo bat, hilabetez, bi aldeak nola dizkidetu, eta oso zaila da. Eba, fonduan bastante movida da, Bastante movida. Zipi izatea? Ez, zer egin, kasu horretan. Edo aita txitoren alde, edo prentxaren alde, edo bizar. Zeinek? Hau, barne ikerlarioan. Sufritzen nahikoa. Zipa jo, gainera, haie justizia sartzeko lan egite dute. Inoiz ez dute behien... Osea, kolegismoaren izenean noiz aritu dira. Adibidez, orain jakin denean 3 hilabete dana matzatela. Tiro bat eman zioten, Bilboko txarri gaztetxean desalojoan gazte bati Iker Arana, uste dela. Bai, Arana. Eta barra bilba galduzun tirotxo horrengatik. Pues barne ikerketa 3 hilabete dara matza argitzeko talde horretan, egongo ziren zenbat. 8.000 zipaio bialiko zituzten gaztetxera, edo 20.000. Eta denek igual jantzita, eskazen hori bururatzen zaio denak berdin jantzita gutea. Gerolako ikerketek sufritzen dute alakotan. Eta ez dakitela, momentuz ez dira gai izan, joan dako 100.000 zipaioen artean zin izan zuen, claro, 5.000 edo 15 joan ziren, ez dakit, baina... Tiro asko kingo zuten, baina justo horreman... Claro, bai. Estilo kabakaz, ez? Eta hor ere ikerlea, pues, claro, zu imaginatu, zenbat perfil osatu behar ditu, nestelak, kafemakina... Jarraitzen dute oraindik foam honekin? Horrekin, hemen zioten, tiro. Horri bere setzian suabiagoak pelotak baino? Teorian. Bai. Ikusi aldituzu. Gozatu aldituzu. Fuan pikutara... distantzia jakin batetik, txak. Vale. Aita semen kontu grazioso xamarra izan da ere, Ferminin Muguruzaren kontzeptura semeek filtratu zubiltzaia. Putu amoen tartean... Uniformedun beste mota bat, baina aita semeak tabernan daude. Putu amoen tartean horre merezidu... Bai, horre merezidu. Aipatu, zuk. Donostiko zubiltzaien zuzendariak, dimisioa eman du, gartzen du titularrean. Ikerketari gabe. Hauek dimititzen dute, zubiltzaiek. Zubiltzaiek, nipe manifa baten entzune ben, zipaio aprende del bombero, edo lako zerbait. Edugarriagoak dira zubiltzaiek, ez? Claro, bomberrak dira herri mugimenduko parte. Iraultzaiak, ez? Oñatiko zubiltzaiek Palestinako bandera kodi jarrita. Hori da.
Eta nola bedezean Kataluniarra referenduma intzanean, eta lehen lerroan. Eta... Horiek ez dira konkizea juten. Eta ez zituzten bombak bidalistakin ora, hotzian ez zuten deskargatu, ez? Etxasontzi bat. Bat izan zen, gero Podemita sartu zana, bai. Bilboko zuhiltzaile bat. Pues kontua da Donostiko zuhiltzaileen buruak, Donostiko zuhiltzaileak batzuk izango dira. Pues horren burua dimisio eman du, hola jartze dute, baina, bueno, gonbidatu dute postua guztera, ez tere izpatutan esan da. Muguruzoren kontzertuan, anoetan, semea eskutuan sartzegatik kontzertura. Kontua da buratu zitean, oso ideiona zola, ez zuen semeak, hemen ere semea, ez zuen zarreraik izango, eta orduan esan zion, bitu, jantzia itatxo bezala, zuhiltzaiez, ingo dugu hola bioke pizkat presaka goazela eta barrura, porque lan garrantzitsuren bat dakagu, eta sartu. Baina gara non, pues, inguruko beste bomberren batek ikusi eta zango zen, uste bez egiten dugu. Jefian semiak. Jo, ongo zen guapo. Nire arropakin, ez? Ja, seguro identifikazio zenbakia. Seguro, garriko zuen Antonio. SH, eta gizera. Etzan egongo guapo seme hori sartu izana bafle baten. Dola zirkulua itxi egiten da. Zirkulua peskat itxi ingo zen dola. Harrapatu dute, sarri ez bezala, tapiti, eta harrapatu dute, 74 urte daka zuhiltzaien buruak. 74 urtekin... Bueno, ja erretiro hartzea, ez? Ja, claro, bai. Azken ekintza. Azken ekintza. Dena amendoa. Dena eman barzaio, maitean askatasunari. Eta Fermini askatasunaren buru bezala, ez? Pues, dana. 18 hilabete iraundu karguan. Bueno. Osa, zarra zan, da? Baina, onda aprobetxatu. Baina, bueno, 18 hilabete intenso, tamaiela epiko... Gogoan garria. Epiko samarra. Bai, aita seme eta haren semeak eta ezagutuko dituzte anekdota horregatik Donostian, ez? Betiko, zenbat ez izango dituzte, ja. Seguro ditzen diotela karajamon, ja. Edo... FM, SH, suiltzai... Egongo dia, bai. Komandante. Egongo zan interesen bat, gizon hau salatzeko. Zen batek ez daue hori zuen ustez. Zema tekniko... Grazia non dago. Bai, hemen dago grazia hori. Harrapatu dutela. Bai. Fermin Muguruzak berak... Eta Fermin Muguruzaren kontzertua izatela, hori guretzako. Igual berak Fermin Muguruzak bezartu ditu bere seme alabak. Ordaindu gabe. Bueno, a ver. Bai. Ja, kameri notako movida ez da zela zen kontrolauta ez. Zein sartzen da, no? Araututa. Hori bai dagoela zorrota. Bai. Hombre. Vale. Zein sartzen da hor? Ja, behazuk ez tozu behar... Zein sartzen dan, sartzera. Zein sartzen da, hain izan pentsatzen. Beste puto amo bat, lehen zipaioak aipatu ditugula hori, ezin da, aipatu dituz asko gustatu zaite, eta zu identifikatu da, zentu nahiz. Ugao, bakizun dagoen? Bai. Zantzibarren alboan. Ugao. Durango inguruan, ez? Bai. Nola da erderaz, venga, bila batera esaten dira. Tipo Gernika Lumo. Edo Maule Lestarre. Erderaz. Ugao mire baiez. Ugaoko txale batean, agian da, Ugaoko txale bakarra. Txale batean, lapurtzea sartu da tipo bat, eta txilotu dute, sofaan lo zegoela. Eta albiztea zen da. 40 urteko gizon bat, eta ni ja, onaino, ulertzen dute gertutakoa. Claro, ya berrogeita urtekin, esatezu, bueno, a ver, jode, kabroia bituzu sofadakan, nien ezin alako esan, ingo du... Piskatola jarri abez sentitzen da, hola, eta... Pusan, atxilo duta, harrapatu du, auskalo, ez du jartzen denbora. Baina, 20 urtuko balu, 2 urte erdiko ziestatxo baten. Ja. Eta, klaro, ez da lapurtu ezer. Ja, ez dakit, likoren armairua taula aukitu gabe zeuden. Ez da ipatzen, nik uste ez dira esertako eman. Gainera alboan topatu dizkiote, oseskan, bihurkinak, estoniadoriak, alikateak, odi barra bat, eta giltzen geleza. Orduan, agian, tio, pues, berrogeita piku urteekin hor gizona, eta hola, pues, agian sartu txaleta, eta alikatatzen hasi, edo, osatxoak egiten hasi, joder, bitu, zen bat iruerekin, eta bitu nadakaten hemen,
Eta irekiko zituen paragardo pare bat, agian horazten denean lanian, ez? Eta, noski. Gauza batek beste batera eramateo. Eta iruditu zet oso eroia. Oso eroia batez ere semei asaltzeko aitatxo zein zenuen atxaldean, ez? Bai. Eta barkatu, saltatu naizela, Beste bat? Zoste esan behar zenun, ez? Zer. HZ ez du esango, ez? HZ, Lindane... Ondagutako inor. Zuek egon zate. Argia, baina justo hemen ordezkaritzarik ez dago. Ez dago. Eta ez ginen egon, nola da? Arberoa, nola da? Herria? Arberoa zilbiltzu baite. Ez esan de? Zilbiltzu baite. Komunak eta aldatu dago aurten, hori ez dakigu, ez? Komun zikuak, ozera zian horreik. Komun ekologikoak. Ez lehorrismoa urgabe eta... Etorri da geratzeko, lehorrismoa. Betirako. Bai. Ekologikoa da, ez da. Depende norentzat, baina bai, munduarentzat bai. Eta horrekin segin dago ezitza, estilo ganauana. Horretara. Aldera ona, Ez que hori geho zozen biako dagoen movida horrekin. Bai, ez dut uste... Osea, zulo bomba horiek horretxeko dituztenik. Ja. Zoze, bueno, badakate zulo bomba, badakate frontoia, eta seguro gaudena da, badakatela Lisa. Eta Lisa horretan kontzertu ez, ikuskizuna, performance, egin zuen Danek. Ze, Twitterrez aparte, bizitza badaka, inorkez badaki. Eta sarreran borotu zitzaion, Claro, Elisa batean. Elisa da, osea, Elisa bezala funtzionatzen duen Elisa bat. Oso Elisa. Elisa. Ez da bihurtu kulturretxe, kulturareto edo... Bere parranfernaria guztia, hor bideoan agertzen den lana. Eta hori zeinek, barkatu? Ane Lindane. Humoregi titiritero. Eta ze onda, polemika, ala? Sartu zen, antzekan ikuskizuna. Ja. Sartu, eta gara pizkat emozionatuta, peina, eta altarean... Altaria da apaizan maia. Altarean gainean igo, eta karo hor tapatuzun gurutze bat. Eta esatu, zingo denik honekin. Pizkan masturbatzen hasi bezala. Bai? Bai. Eta orduan gero, karo, horrezen ez gertau. Non gertatu da? Twitterrela berak igo zuenean bideo hori. Eta gero abogados cristianos me la agarras con la mano. Salaketa jarri. HZ-tan, nola da? Herria barkatu? Lehenengo hitza? Arberoa. Arberoa. Horko udalak HZ-takoi kontu eskez, berari ere herritar asko. Claro. Laro gita sortzitik, agian... Denak. Denak, Balike. Bale, uneko egon. Kenduta alkatea, Eta, beste, imposible, hau. Baionako hartzapezpikoa handik egun batzutera joan zen Elisa horretara espreski meza ematera pizkat, tipo, desinfetar. Deskontaminatzea, desinfetatu. Hori gauzoiek, baina ongo da hitze religioso bat hori. Berri sakralizatu. Nola, ja apurtuta dagoen, ja hor... Eraman zuen aurrera gorputzaren askapen efektiboa. Nola? Bai, gutxi gora bera. Eskarruan hori akurrinen tezenen, hau zera, masturro. Gorputzaren askapen efektiboa. Bai, zaleke, ez? Esateko era bada. Hori da oso konklabe, pasau dana. Ikusi da zuen konklabe pelikula? Asi naiz. Asi? Ez ez bukatu? Ez. Bertan esaten da apaiz batek, Elisa ez da tradizioa eta iragana, Elisa da hemendik aurrera egiten duguna. Mama. Dokumentala o pelikula o zer da? Pelikula bat, bai, guztu esaten, Pikin bat iken da... Apologia? Bai, pixkat, oso apaiz progreak zentzu honean, oso... moral oso garatua da koinak agertzen dira, uste dute, sinceramente, ez duzela horako kardenalak. Eta apaiz guapoteak eta hola dira, edo ez? Ez duz guapoteak. Kalber zarrak, seguro, ez? Zarrak, bai. Hori ondo. Ja, hanka bat beste aldean. Baina bai, oso pelikula interesgarri xo. Bai, pues oize. Eta, karo, HZ-tako lokan, beria jendea zerre badago, kentzen diete lekua. Hemen berriro ez etorri gure jainkoikoari alako gauzatxok egitea. Eta hori 2025 urtean. Aztu bat zaigu urtetan bizi garen. Datorren urtean 30 urte ez, HZ-tak. Bai?
Bai. Ui, ber nola ospatzen duten, eta nun. Eliza baten, ez? Zango nuke. Bai. Ez dira oso gutxi, Elizakoak. Pues ikusi. Osea, en general, Elizako, ikusi. gutxi ez dira. Kepa Euskal Herrian... Elizara joaten da jendea? Bai. Bai, baina Eliza ukitzeagatik asarratzen da jendea gehiago. Ja. Eta, bueno, claro, hau dena gertatu da Frantzian. Eta gu Espainian, fascista hauek jarri dute salaketa. Claro. Claro, beste aldeko... Baina, bueno, nola txioak ez duen txio herririk. Hemen berdina, hemen egoaldean, gertatuko balitz arberoa zilbeitzin tamainako herri batean, ojo. Adunan... Eguneko egun, hombre. A ver, non, zure inguruan... Zakit, Goierriko herriren batean, horrela, zenbate biztanleko herria zitzen ega. Segura, zerain, zegama, horrekon baten. Claro, segura irratian hor, astebeterako bazka dakate. Jo, Kontuz gu ere emititzen ginela hor, Hora aldatzen nahi da, gurea iraultza datoz. O. herri baten, zein dut esan izena, ermita baten bizi da punki bat. Eta kontzertuak ematen... Ermita barruan ez, baina, ermita eraikinaren barruan dago etxe bat. Ez elizan bertan. Apaiz etxea do? Bai, izango zan, gebere garaian. Soro etxe. Eta punki bat bizi da, eta kontzertuak itxeitu. Hor, Zakarai berriak batoz. Bueno, ez da... Ez da txarra, ez. Baina, bueno, beitu hemen mendi puntatikan gurutzeak kentzeko zera hori pixkat, ja, itzali da, baina... Itzali da, baina hor dago, Polemikoa. Hauek eskatu zuten berriro esarri eta, hau nazan, arrasateko hau? Udalait. Bai. Udalatx. Bai. Euske udalatx, atx dator aitzetik. Hariko entean atxa abizena dala aitza. Biten atxa zala de atxa gaztelerazkoa. Baizea. Ja, ze politia atxa. Atxa. Zuat atxa. Nik aurreko entzunen, Elizan aldo zulain, ez aitek gisa da, no ez, Baina egun berian jun, eta bautizau, eta komunixuain. Osa, en plan, 2x1. Bider... Txanda eskauta, ez? Da, txanda eskauta, baina jende beharrean dauzela, orduan, egun baten aldo zulain, ekatekeziz dana... Express, premium. Bai, premium. Bai, tipo Amazon. Bai, tipo pase de oro, piskat. Claro, tipo aventura, nada? Parque, ¿no? Elige tu propia aventura. Lehen ipatu duguna? Portaventura sionista antzera, ez? Expresa, bai. Ze gelitu ga, ondorio zaten da, sionista dela, sionisten adar bat. Sonar eta odenak, ez? Espainiako estatuko makro jaialdien atzean dagoen inbertsio funts. Iguala dago. Portaventuran. Beraz, lagunak, alperri da horren ondoren zerbait izatea, zai joango zara, zarete garete berdin, seguru. Claro, a ver, sionismoa gazan, 1.000 hildako agian, edo dragonkan. Xambala. Xambala. Cuidade. Tutuki splash. Beste ligas berdina dira. Ezin da hori ezin da. Beste liga bada, postirta bere aibatu nahi nun, sofan lo geratu dena gustatu zait, baina Sunjai Kapur ezagutzen duzuen? Ezagutzen mazu puto amosa, baina ezagun omen da. Da multimilioidun, zan, oen dela egun batzur arte, izan da, multimilioidun indiakoa, derrial indiakoa, ez? Eta gainera da Guillermo Printzean, Erresuma Batuko Printzean kolega. Eta segurazki horregatik agertu da edabidetan. 53 urte zituen, sesioa itxi duen arte, dela gutxi. Hor arte ondo. Milioidun bat gutxiago, zingo jo ba. Baina, Ingalaterran poloan, bakizu, milioiduna zarenean, beste kirol batzuk inbarrituzu, ez? Zaldi gainen intendan hori, bakil batekin, pilota bat. Bai, ez? Hori da, polo, ez? Baina gero kirol horrek demokratizatu jendia, poliki. Ikusi padela. Bai, surfa. Bai. Tenisa. Zaldi bat eta behar dezun momentuan. Ja, hori egisa da. Bai, zaldia lagai polita da, ez? Bai. Poloan jokatzen izela, hilda. Ahí ba. Eta hilda, segurazki, hau irekita joango zelako,
erle bat sartu zaio ahora, zista indio estarrian, horrek eragin dio shock anafilaktiko bat, eta bihotzak esan du, onarten, ni ez dut nahi poloan jokatzen jarraitu. Hostia. Eta hile egin da. Jo, Eta iruditu zait, Defcon 2 kanta mide una muerte ridícula. Hori oso polita. Hiltzeko modu gari dago. Bai, eta gainera tipo hau, ezagun omen zen gero bitu du, hostia, pues a ver, Kapur, Bollywoodeko aktore batekin eskonduta zegoen. Bakizu nola zan bere aktore oso ezagun horren izena? Karisma Kapur. Karisma Kapur. Hala, esan baso. Eta beradekin eskonduta zegoen, baina aktoreak, honek karismak, indarkeria salatu zuen, semea oso gaizuri zutela, aita poloan jolastera joaten zela argudia duta. Toma, karma. Eta esan dut, hostia, erle hiltzaile hori, orain txinak asmatu ditu bat, drone. Bai, hori hiltzen pentsatzen. Eltxo tamainako drone batzuk flipanteak. Pues, karismak agian, jepa, Jo, Bueno, hemendik berandu ditik, jakina, norbait hiltzen bada. Pues, gure domini sentikorrenak, bihotz-bihotzetik, erlearen familia osoarik. Zuekin. Abera txasko hiltzen dira, sola modu erridikuluan. Behin nintzen dakot, bateri fularra, fularra eramatezun oso, luzea kotxean, deskapotablean. Ui. Bai, ez da idea ona, fular luzea kotxe deskapotablea, plan txulea itxeko. Eta ruedan natazka unxakon da itxo izan. Ostra, ruedara. Kantante bat, uste, zela opera, abeslari bat. Opera? Bai. Bueno, edo aktore bat. Hori high level, ridikuloaren gorenetako bat. Dibertsioa egin lotuta, zuek ezagutzen zuen FOMO, FOMO siglak. Fear of missing out. Bai. Osea, igual mitiko usauz festival baten, eta Instagramen sartzera, eta jone laguna dauz playan. Gauza galtzeko. Gauza galtzeko beldurra. Eta da oso oikoa gure gizartean, sare sozialen, erruz eta... Hori gaztetan eta hori, bai. Parrandara gotezen lagunako, hostia, eta galuare, munduko, parrandaiko nena, munduko zekero. Eta gero azten dira gaina kontaiten hori, zukuak ertzen izan bizitzako honena. Igual behin kontatzen hasi ezkio, galtzen dezu... Bueno, kontua da horren kontatzen dela, ez zuzenean. Ja, ikusten zuzenean, sare sozialetan. Eta gian ez dira laguna, baizik eta ez. Claro, eta bai, eske, nire edadian aurrera noia, nola gaztian nahi sobi, baina... Hasi nahi sentitzen pixkat kontrakoa. Dala JOMO, dala Joy of Missing Out. Horrez egotearen posa edo... Zuri hori pasain zatzuen. Bai, batzutan igual, bai. Esparru batzutan ja bai, makro jaialdiak adibidez. Da, total. Ez jende guztia dagoela horrek, eta horre bai. Hau edanak, baina pantalla batean, nik nezia didazkari, berro eta marpa orden du, eta bizitza oso ikusten egon nahi zen hori zahartuta, ni ere bai. Bueno, jarri azu, ez da aquí. Txuleria joder, orain talde, eta ondo pasako, baina no, ez da revival makro, no. Joimo, topo. Eta igual, lagunak doiaz viaje bat itxera. Claro, porrak. Eta esan, dau lagun bat, horreiatik bat, egitena pitxin bat estresantia gala, edo... Urduri jartzen zaitxun pertsonaietako bat. Bai, edo bera jartzen da urduri, antxida handeko persona bat. Bueno, joimo. Bai, hori gai bada, Segu ja, bueno, esaten da, urteekin aurrera egin ala, azala gogortu egiten da. Edo labainkorrago egiten zaizu, tardoan ja dena agian... Eta jauzi be, bai. Jauzi be, bai. Hori bai. Gauza asko jauzten dira. Baina gaztetan nik oso empatizatzen dut. Bai, jokoekin. Horrekin. FOMOekin, bai. Ze, handik... Elegamia egin gabe dakasunean gorra da. Gorra da hartaleko kide sentitzea. Bai. Galtze zaizu, jazta, galdu de trena. Hori da. Galtzatek, agur. Jazta, ez edo reskurauko. Eta bukatzezu jebi egiten, pues ikiera hor, talde batean hartuta izateko, edo beltzez jazten diren hauek. Gotiko, eta haien aldaera askotakoak. En fin. Hola, xen.
Nola se kontua? Garai honekin lotuta, baita gogoeta bat ekarri. Interesantia pentsau xat. Zer gogoetatzen, zuek asko pentsatzen zuen. A ber, ospartuta, bezigala. Da, hiken dago, honek metafora bat, gure garaiak, eta Pringlesak bakitzu ez edian patata honek, tubo vertikalera. Dana forma iguala daukien patata hoik. Bai, ez da tubo vertikalean. Eta hiken bat, Pringlesekin gaur eguneko metafora. A ber, jakurrengo dala. Bai. Pringlesek insatisfakzio impultso bat aragiztatzen dute, irrika infinitu bat. Inoiz ez duzu nahikoa, beti bat gehiago nahi duzu. Pringlesak ez egon kortasunea... Pringlesak ez egon kortasuna dira, mugimendua. Iraupenik eza, ez ereza. Edukiri gabeko aparteko jaialdia. Edukiri gabeko aparteko jaialdia. Edukiri gabeko aparteko jaialdia. Zaneria, Seguro? Hombre, zereza, ni... Baina ez... Tipula zaporekoak emanez gero... Bai, azetzen zaituzte, Pringlesek. Bueno, haze. Nik batzutan izan dut umeak lokartu eta Pringles pakete oso bat atera eta esatea televizioa ikusten, telesegin bat, eta motz. Ja, eta motz. Eta faldo osten, Ja. Hor... Baina hor mugimendua eta hori danak oso igualtxuak dira, ez dira oso divertiduak, zentzu hortan. Ja, hori ez da izatik esaten dauen. Segun kortasuna, ez da gitzera, azkar jaten dituzulako. Claro, hasien hartzen duzu bat, mengainan gainean jarri eta uste zu urtzen. Gero dira, 2, 3... Bai, kontrola galtzen duzu, edo konturatu dabe jaten dituzu, ez? Bai, da pote batean datozen patatak ere, ja, ohitu gara, baina zer da hori. Jo, baina hobeto, Zementzat ez dut zueti maitxoen kantidadean. Bai, bueno. Nire seme alabak horrekin daude, ze timo, patata poltsak eta hasten dira guain ja, erauketen ikusten, ze timo. Bai. Dendariaren aurrean, klaro. Eske, dendariak banaka saltzen ditulako. Bai. Ze timo. Pringles zaituzte timatzen, prezioen barruan timoa jaba datorko. Supermerkea dira. Bueno, Pringles izena gizartearen zaten nahiko egokia da, ez? Pringles gizartea. Deno Pringlea gara. Igual, bai. Ja, garai aspergarri xaben bizigara, txugo. Zer dela? Garai aspergarri baten bizigara zuen ustez? Ez, aspergarria ez. Aspergarria ez. Ez da gutzu sentzazioa movida on bat etorriko dara laizter. Osa, en plan, guau, zoze potentia. Osa, guri. Zan ez du, Mundua, erdia dagoenean txutan. Ja, hori. Baina gure gana gerturatzen hasi dela. Bueno. Ez da gehiago. Momentuz bildu zaigun desgrazi bakarra da, Zurin Hidalgoren bideoklip berria. Horrekin, zesan barruni, horrekin baganukan zerbait, ez? Nire guztau xa, Bideoklipa atea do, bideoklipa... Eta nolakoa, visualki ze agertzen da? Bera. Bera tengabe. Nahi duzun plano, modelito, eta zea guzti. Baina Ibizan edo ez? Zer fonduan ze agertzen da? Porque zer bat lego fonduan... Ja, protagonismoa genduko lioke guzkiari. Bai. Ostras, urrin da. Ostia, gorra, Bitu ni hau salotzaren... Baina dizarzu, esan dezu ona, abestia. Bueno, es que pentsau xa atin jaula nahi da buena, ez? Bueno, bai. Ni zior naiz gustora gatu dela. Hori ez dut ukatzen. Baina ekintza publikoa den aldetik, iritzi publikoa ere izan daiteke. Eta letra eta zein da zioa. Letra zoragarria. Ongiz zertaz. Bueno, baina gero jabetu naiz ez dela beria, dela bertxio bat, ez? Bai. Gainera ez da oinatiko... Inor ez dago hortartean? Bai? 6 urte taldearen adela. Ke dios, baina oinatikoak ez dira 6 urte. Ez dago norbait... Zatuzte? Igual bai, ez da. Latzeneko bezlari ez dago nor, ez? Igual bai. Aitor hori arte. Bai. Oin latzen bai errebai bat dator. Noski, hombre. Ja gutxi falta dira, ez? Sin falta da. Bueno, Itoizek bere dokumentalean... Bueno, Juan Carren dokumentala zean igual Itoizena baino gehiago. Bai. Juan Carlos ez bai. Deitzen diote Laute, musikenen, hori da gure enpetiko mite. Laute? Laute, ja, bale. Oso zer iraingarria bazela. Esan dau olatu hau ez dela euren olatua. Errebai balau. Ez dela hueltauko Itoiz. Beraiek egin zutela, beraien historia eta historia egin zutela. Ez gara bueltako
Itoiz. Hori hona da, itzultzen direnako gira. Itoiz ez gara bultatuko. Baina bai gutxi falta dira ja, Ja, egisa da. Asgard bueltau zan. Bueltau da latzen. Bueltau da... Muruza sekula ez da joan, ez? Ez da joan gore. Bai, bueltau da, desente, bai. Jo, desente. Denak, kenduta Itoiz. Eildirenak. Ojala bueltaiken da hemendikat, ez? Ostia. Bai. Ekarpen ona, Bai. Uda ontarako, Bai. Ekarpen oso ona. Izan leke. Ja. Bueno, pues hor geratzen da. Bai. Aldut konta beste anedota. Bai. Bueno, zuri torren txanda da. Hau esan dugu frontoian bezala gabitzela. Segi, nik guztuan hau zuten bota. Eman, baina partida maitza dola, Bai, ez da tontokerixa bat. Eta ero, ematen du denbora beste zakonde. Atzo junintzan mediak erostera, amandako media batzuk, eta bukaeran dendariak esan doztan. Hau da pizkatu jatiraz, gero ingotitzulpena. Ia monostanian paketia esan doztan. Habe, irainketan dutzuen. Nahi zuen esatea, iraunketan dutzuen. Aber, irauten dizuten. Bai. Habe, iraintzen dizuten. Sondo. Perfecto, zuri. Bai. Ez ikusiko duen jendea. Eta gainera asko zian, lau pare zian. Torren, klaro, lau pare media iraintzen, igual asko. Bai, euskera zetzek izen oso ondo, eta hori izan oztan. Bueno, jode. Irauna. Bai. Claro. Bueno, hor. Bizirain. Zer taos? Zer nezen nun? Ez. Bai. Aporretan zauz. Bai. Zuen ustez, Kevin biziraingo da? Bizirain. Bizi, seguro. Bizi sale handiagorik ez da. Bueno, ze? Bai. Ni zer dipatxetan, no? Bai, nik egaztu. Txispun? Eta ez zuen gatik, eta ez egatik baizik. Eta arraio irratean... Agian crowdfunding bat abiatu beharko zuten. Ni bazkari guztiaren, bai, tentsioa dauka. Amengo beroa ez da... Mundu ontakoa. Pues, nik uste... Neukan hemen albiste bat, ja, guain ondarretan ezak izatik akordu nahi zen. Herri italiar batetan, hor neukan, baina ikuset, obrak zaintzen dituzten jubilatuen figura profesionalizatu egin. Ostras! Fitxatu dituzte udal ezakiz jaze hiri. Zeiteko? Obrak eta vigilatzeko. Vigilatzeko. Rondo idien, ze falta da, zerrez, eta tarteamen 2 ordu egon obrak begira, eta gero joan bar dira udaletxea partea ematea. Hostia. Zirkula itxinen da, Eta lanpoltxa bat irik izuten jubilatuen artean da kriston arrakasta. Uste, gaur imaginatu. Eta txarra, Egiteagatik, sentituko zea, ninago hemen, Zeozertako. Ikusi ezak izer, eta ondo haidea, gaizkia haidea, papun. Haien artean movidak, obra ontalan hilena galdu naiz. Batzuk bakoitzak ordutegi bat dauka asignatua, pentsatzen den leku bat ere bai. Takatakan zerratzen hanka bat besteari. Ez da hobe ikuskari profesional bai. Basan azon, hauek guztaukiko ditut, sentituko dira bixosen truke pentsatzen dut, edo euskalo zergatik. Hor dator. Seguro. Izango, Seguro. Medai, euskalo. Prekaritate. Bai, pin bat edo parituko dieten, baina. Eta hori? Oso ondo. Zenbat horrekin? Ona, asteak. Udara ona, pasau. Agur siberua, esango du. Vale. Pachitos. Pachitos, pichili. Laster hartio.
baten nintzalarik, Parisan txartu nintzan kurazez beterik, plazerrez goxe eta burian harturik, behar niala halak gera bizi, bostetan geroztik, nigarre egiten dit, siberrua zure. Bostetan geroztik, nigarre egiten dit, siberrua zure. Agur, siberrua, bazter gizetako sokorrik eixerena. Agur, txolekia, zurirititenea metxiko zuenak. Iho, zen erditik, bostetan elkire. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.